Orain nik bukatu egingo dut, baina ez azken hitza esaten duen gizon bat bezala, baizik eta beti azken hitza esan behar duen gizon honen kontzientzia bezala. Gizarte matxista eta patriarkal honetan, zilegizkoak ez diren abantailak gozatzen dituen gizon honen kontzientzia bezala, eta bere nagusitasuna era bortitzean bere azpitik dauden emakumeen kontra erabiltzen duen gizon honen kontzientzia bezala. Horrelakoa banaiz, eta horrelakoak bagara, nahi edo ez, gustatu edo ez, ezkertiarrak edo progresistak, eta patroiaren aurka borrokatzen badugu ere, askotan gu geu gara itxuraz ikustezinak diren abantaila horien patroi. Eta erasotzaileak ez bagara ere, edo tratu txarrak gugandik urrun ikusten baditugu ere, askotan ez dugu emakumeen borroka lehen mailako borroka bezala ikusten. Erailketez hitz egiten ez bada. Hau da, gizon eta emakumeen arteko botere desberdintasunean oinarritzen den gizarte honen azken emaitzez hitz egiten ez bada. Beraz, konturatu baino ez dugu egin behar, gu, geu, gizon horiek izaten jarraitzen dugula, nahi izan ez arren. Baina gure onurarako abantailak albo batera uztea erabakitzen badugu, eta gure kontzientzia hau gure buruak aldatzeko erabiltzen badugu, orduan bai, orduan alde bat egongo da. Mila esker. Manos de Topoko kantaria imitatzen dudanean, ez zaizu ondo ateratzen esaten destasunean.